Kokoriko, Marisa Núñez eta Elga Bans lehenengo zikloko ikasleen irudiak. Oio ama oso pozik zegoen Kokoriko semearekin. Egun batez, txitatxoak eskatu zion bizkotxo bat egin zezala. Egingo dut bizkotxoa, gozoa, baina lehenago egur bila joan beharra dago, zuga pizteko, esan zuen oiloak. Ni zoango naiz ama. Ongi da, baina kontuz, biluzotzak, zerrenkatu, kaskamotzak, hiru aldiz miau, egiten ondotik zorosten ditu hortzak. Altzebilen Kokoriko kanpoan zorotz bat bezapean eta bestea mokoan eta bat batean hauze entzu zuen. Ondoan. Marra miau, marra miau, marra miau. Txitatxo gaizoak luma bat bera ere mugitu gabe onela esan zuen. Ez nazazu jan, katu kaskamotza, oraindik txikia naiz eta amatxok bizkotxo bat egingo du. Eta nik egurra eraman behar dut labea pizteko. Bada jateri nahi ez baduzu, bizkotxo erdia eman behar didazu. Txitatxoa izututa lasterka joan zen etxera, baina oilo amak lasaitu zuen. Zu ez kezkatu, Kokoriko. Bizkotxo handi bat egingo dugu, zuretzat eta katu kaskamotzarentzat. Arrautzak idabiatu zituzten, irina bahetu zuten azukre bota eta egin zuten bizkotxo izugarri handia. Purra, horti papurra, purra, handi papurra, hain zein mokadun gozoak zioen txitatxoak. Purra, horti papurra, purra, handi papurra. Oilo ama hartu zenerako bizkotxorik esen geratzen eta haserretu egin zen. Zer egin duzu, Kokoriko? Laster behar du hemen katu kaskamotxak eta zurekin zorroztuko ditu hortzak. Orduan bertan hotz bat entzun zuen atean. Katu kaskamotxak zen bizkotxo herriaren bila etorria. Oilo ama lasterka eskutatu zen txitatxoarekin, buztineko lapiko batean. Kokoriko ikaratuta zegoen eta txio ari zen lapiko barruan. Ahots bat asmatu zuten orduan. Marra miau! Txitatxo bat entzuten dut nik! Katu kaskamotxak eta zurekin zorroztuko ditut hortzak! Oio amak, Kokorikori itxi zion moko hori, baina txitatxoa gaizoa beldurrez dardarka ari zen, eta lapikoa dantzarazten zuen. Bigarren aldiz ahots hura sumatu zuten lehen baino gertuago. Marra miau!
Txitatxo bat urzentzen dut, ni katu kaskamotzak eta zurekin zorroztuko ditut hortzak. Antze zegoen kokoriko mokoa itxita eta beldurrak airean. Oilo amak estu bezarkatu zuen. Eta hirugarren aldiz ahotsura sumatu zuten, lapikoaren gainean bertan. Maramiau! Txitatxo bat ikusten dut nik, katu kaskamotzak. Eta zurekin zorroztuko ditut hortzak. Katu kaskamotzak hanka sartu zuen lapikoan. Txitatxoa hartzeko eta... Kokoriko gehiago ezin baitzuen egon. Arnazerik hartu gabe, dominiziku egin zuen. Hainbesteko indarrez egin zere, lapikoa 1000 zatitan apurtu zen. Atziz! Katu kaskamotzak pentsatu zuen. Etxea gainera zetorkiola. Begi bat ubel eginda eta hortz bat falta zuela iesean irten zen lasterketa. Banoa hemendik, marramiau, edo teilatuak zapalduko nau. Oio amak ospatzeko beste pastel bat egin zuen. Txitatxoak ongi ikasia zuen, ezin zuela jan osoa. Eta 2 zati egin zuen bizkotxoa. Eta pura, hortik papura, pura, handik papura. Erdibana jan zuten. Ama semek gozoa, samurra.